Memorion, hemen gabizan txirrindularitzari buruz eztabaidan. Zein denboralditan irabazi jonan turra Joane Somarribak? 3tan, 2000an, 2001an eta 2003an. Seguro lago. Bueno, hiri hori galdetzea ere, eskerrik asko. Marka da gero. Erraza dute ba interneten konsultatzea? Orduan kuadriakon datuak behar dituzu. Zein datu? Izen abizenak, nortasun agiria, kontu zenbakia eta telefonoa. Edberto, baduzu apuntatzeko? Patxi Iturbe Barruetabeña. 15, 17, 70, 20 bikoitza, kontu zenbakia 5 zazpi 1 zazpi, 2 behatzi 4 zazpi, 0 bederatzi, 7 zortzi, 8 3, 2 0 1, 4 behatzi zazpi. Telefono zenbakia 6 zazpi 4, 00 bederatzi 1 zortzi 5. Ai ama. Hemen lehenengoz 1986ko abenduaren 12an egon nintzen aitarekin. Abendua izan arren epel egiten zuen, eta izozkia jateko gogoa etorri zitzaidan. Aitari eskatu nion, baina ez dut esan zidan. Katarro gogor xamarra pasatu berrian nintzen da. Aitak beti zuen aitzakiaren bat eskatutakoa ez betetzeko. Arrezkero, beste 17 bider egon naiz hemen. 13. aldian, 53 uso zeuden plazan. Gaur baino, 9 gutxiago. Dena? Dena. Baina hori zoragarria da? Ez, ze normalean oroitzapen txarrak datoz. Edozein estimuluk esperientzia txar bat gogoratu eragiten dit. Baina zer gogoratu eragite izkizu gauza txarrak? Edo zerk? Eskalera bat ikusi eta orain dela 3 urte orkatilan bihurritua egin nuela gogoratzen dut. Txakurrak ikusi eta 3 urte nituenean txakur baten zaunkek eragin zidaten beldurra. Zeu ikusi eta institutuko afari batean erori zitzaidan sagardo edalontzia gogoratzen dut. Institutuko afari ez gogoratzen zara? Deitutakoak Esti Gartziategi, Franklin Moreno, Lur Aristi. Esti Gartziategi Urepelen jaio zen. 1981ko abuztuaren 23an. Filologian lizentziaduna da. Eta gure enpresan dago otsailaren 15etik. Franklin. Beti joaten zait burua. Ea kontzentratzen aizen. Franklin. Bitxie izena. Franklin Delano Roosevelt, Estatu Batuetako 32. presidentea izan zen.